Euskararen arnasgune ez perfektua eraikitzen izeneko jardunaldia izango dugu larun bat goiz honetan faktorian. Eta, bueno, horretaz hitz egiteko, hemen pantailaren bestaldean badaukagu Beñat Garaio, bera soziolinguistika ikertzailea da, eta, bueno, topaketa hauetan murgilduta dabil, kaixo Beñat, ze moduz? Eixo, ondo, eta zu? Ondo, ondo. Prest dena larun bat goiz honetako erronkarako, badago dena prest, edo, bueno, ze sentsaziorekin zoazte zita horretara. Dena prest dago, edo bintzat oinarri orokorra prest dago, orain gabiltza azkenengo xetasunak izten, pixkat imaginatzen duzun bezala ez, eta dinamika hau nola egingo dugu, eta galdera hau nola egingo dugu, eta baina bueno, hori ja azken orduko xetasunak, eta pixkat logikoa den bezala urduritasun puntu batekin, ez? Baina aldi berean gogotsu eta egia esan ilusioarekin uste dugu zerbait polita izan daitekeela. Bai, larun bateko mintegia, bai prozesu hau edo proiektu hau. Bai, ze, claro, agian, elkarrezketa ikusten dagoenarentzat, saldu beharra dago, goiz honetako topaketa ez dela agian ohiko topaketa bat edo, ez dakit nola esan, ohiko jardunaldi bat, ez mainguruz eta osatua, baizik eta badela topaketa bat, euskararen alorrean erronka zehatz bat daukana, helburu zehatz bati, ez, erantzuten diona, eta gainera ez dela helburu makal bat, bada helburu oso espezifikoa, baina era berean ere oso ambizioso, ez? Zer komentatu dezakegu apur bat arnasgunen inguruan darabil zuen prozesu honen harira, eta zentzu horretan jardunaldi hauek ze paper beteko dute? Berez proiektu honek bi helburu nagusi ditu, lehena litzateke antzeko esparruan sortu diren eta antzeko helburua duten ekimen eta espazioen elkarketa, topaketa bat egitea, eta topaketa hori izatea aurrera begirako saretze moduko bat, ez? Euskal Herrian, hainbat ekimen, hainbat espazio daude, ez? Izan daiteke bat faktoria, edo izan daiteke laba, edo izan daiteke mila daude, ez? Eta agian eguneroko inertziekin eta zaila da elkartzea eta pixka bat patxadaz hitz egitea eta aurrera begirako proiektu posibleak edo irudikatzea, baina uste dugu proiektu honek eman dezakela horretarako, gainera atzerrian beste hizkuntza gutxitu batzuekin lanean ari diren eragile eta erakundekin ere harremanetan jarri gara, eta orduan euskaldunontzat ere baliagarria izan daiteke esateko, Galesen, Irlandan, Kurdistanen badago kafe antzoki moduko bat, ez? Jode ezagun beraren gana. Eta horretaz aparte, eta uste dut hau ere garrantzitsua dela, euskalgintzatik kanpo ere badaude ekimen interesgarriak guretzako ere baliagarriak izan daitezkenak, orduan parte hartzea zabaldu dugu beraien gandik ere ikasteko, ez. Orduan hori alde batetik, eta bigarrena litzateke, azkenan ari gara arnasgunei buruz hitz egiten edo espazio seguruak edo babesguneak, baina batzuetan ez da lortzen edo zaila izaten da euskararen erabilera bermatzea edo behintzat euskararen presentzia hori erabatekoa izatea, ez? Orduan, proiektu honen bitartez, nahiko genuke identifikatu ze zailtasun dauden, ze erronka dauden horrelako espazio eta ekimenetan euskara erabiltzeko, eta horri buelta emoteko, nahiko genuke gida bat, ekimen bakoitzak, argi eduki dezan, zer dagoen bere esku, euskaren erabilera bermatu alizateko, ez. Bai, ze, klaro, horra agian hemen ere faktorian ikusten den kontuetako bat da, ez? Nola bermatu euskararen arnasgunea edo euskara hutsez funtzionatuko duen espazio bat izatea, inguruko giroa, ez? Giro erdalduna denean edo egoera hizkuntza euskera kasu honetan egoera diglosiko batean dagoenean gazteleraekiko. Zentzu horretan ze korapilo topatu dituzue? Ze, bueno, bai ikusten da, ez? Nolabait gida baten beharra, kanpoko esperientziak ere ezagutzeko beharra, zeintzuk dira hor detektatu dituzuen korapiloak,
batez ere agian ere beste proiektu batzuekin hitz eginda eta komunean daudenak, eta bihar eztabaidagai egongo direnak. Bai, horre mintegi hau osatzerako orduan, mintegi esaten dugu, ze azkenan ez dugu ekimen edo ekitaldi akademiko bat izaterik nahi dugu han elkartu, gure arloan ari direnekin elkarlanean aritu, baina baita lanean aritu nahi dugu, protokolo hau edo gida hau osatzeko, ez? Orduan, mintegi hau gidatu alizateko, oinarri batzuk finkatu alizateko, galdetegi batzuk pasatu genizkien, hainbat erakunde, espazio eta eragileri, eta dagoeneko baitugu klabe batzuk, ez? Eta orduan, galdetzen genien, zeintzuk dira zuen erronkak edo, euskara erabiltzeko edo, eta adibidez batzuek esaten zuten hizkuntzaren prestigio urria eta hiztun kopuru baxuagoa edo nola uztartu aniztasuna euskararen erabilera lehenestearekin edo publiko mota guztien heltzea, parte hartzaile kopurua handitzea, euskara ulertzen ez dutenekin sentsibilizazioa eta itzulpenak nola erabili kasu horretan euskararen erabilera bermatu dadin, ez? Esaten zen baita, babesguneak oso hauskorrak direla, ez? Eta orduan aldaketa txiki batekin desoreka handiak egoten direla, ez? Orduan, bilatu behar dugu zeintzuk diren faktore desorekatzaile horiek eta zeintzuk izan daitezken pixka bat palankak berriro berreskuratzeko oreka hori, ez. Eta, zentzu horretan, goiz osoko planteamendua garatu egin duzue, 3 bloketan banatuta. Imaginatzen dut ere apur bat horretara bideratua, ez? Kanpoko esperientziak ezagutzera, gero taldeetan eta eztabaidatzera eta ondorioak hartzera, ez? Bai, hori da. Orduan, zuk esan bezala, 3 bloketan banatu dugu. Lehenengo blokean, hasierako elkar ezagutzeko dinamika, karrera, behin hori eginda, egingo dugu mahai inguru bat, jakiteko eragileek nola ikusten duten arnasguneen presentzia edo potentziala edo beraien lan hildoa, eta horren ondoren, pixka bat, saiatuko gara identifikatzen zeintzuk diren, larunbateko mintegian egongo direnen, amankomunean dituzten faktoreak, partekatzen ditugun erronkak, errealitateak eta barrekoak. Hori lehenengo blokean, bigarren blokean, saiatuko gara aztertzen zeintzuk diren zailtasunak eta erronkak euskararen erabilera bermatzeko, eta horretarako baliatuko gara euskalgintzatik kanpo sortu diren beste proiektu batzuek duten esperientzia eta ezagutzatik. Eta 3. blokea litzateke lehenengo 2 bloketan ikasitakoarekin itxura ematen hasi edo irudikatzen hasi, arnasgida hori edo tresna edo estrategia multzo hori nola osatu beharko genuken, ez? Helburua bada gure arteko edo bilduko garen eragile arteko harreman hori bultzatzea eta elkarren arteko proiektuak edo abiaraztea, edo bintzat ezagutza hori, ez, eta sintonia hori. Eta hori bada garrantzitsua, gero ere garrantzi handia ematen diogu pixkat problematizatzea edo mahai gainean jartzea zeintzuk diren espazio hauetako erronkak eta errealitateak, eta bati bat hori bideratzea konponbide posibletara. Eta orduan, ere, zuk esan bezala, helburua bada arnasgida hori prestatzen hastea, baina, noski, asko, badago topaguneak osatu zuen gida ez perfektua, ez? Eta hori arnasgida ez perfektua izango da, oso zaila delako erakunde guztietara, errealitate soziolinguistiko guztietara, bikain edo bete-betean egokituko den tresna bat sortzea, ez? Orduan, lehenik eta behin zirriborro bat sortuko dugu, edo nolabait esatearren arnasgida ez perfektuaren bertsio ez perfektu bat, hori testatuko dugu, pare bat testu ingurutan edo pare bat errealitate edo espazioetan, eta ekarpen horiek jaso ondoren, saiatuko gara nolabait esatearren
bertsio zehatzago bat osatzen, eta helburua litzateke nahi duen erakunde, espazio edo taldek, arnaz gida hori beraientzako hartzea eta beraiei komeni zaien forma ematea, ez. Eta helburu asko ditugu ikusten den bezala, baina bueno, pixkate faktoriako kideekin ere hitz egin geneukan webgune bat sortuko dugula, eta hor joango garela bolkatzen prozesu honetan zehar jasotzen ditugun mugarri eta informazio ezberdinak, eta adibidez, oraindik ere galdetegiak biltzen ari gara, bideoak ari gara biltzen informazio ezberdinarekin, eta hori webgunean jarri, eta pixkat izan daia baita informazio biltegi bizi bat, ez, nola baita esaten. Horren egin duzu prozesu bat, jende interesaukan jendearentzat irekia dagoena, ez? Eta claro, horri lotuta, ja bukatzeko, jardunaldi hauek badira oso jardunaldi espezifikoak, agian oso jende perfil zehatz bati bideratua daudenak, baina izen ematea eta irekita dago eta irekia da, ez? Bai, lehenik eta behin zaitu ginen harremanetan jartzen espazio hauetako kideekin eta gai hau jorratu izan duten kideekin, eta orduan beraien parte hartzea bermatuta dago, eta gutxi gorabehera 35 pertsona edo inguru bermatuta ditugu, baina zuk Txabi izan duzun bezala izen ematea zabali dago, eta euskararen erabilera kezka edo motivazio iturri duen edozeinek etorri nahiko balu larunbateko mintegira, egia esan oso ongi etorria bere parte hartzea, ze azkenean horretara goaz, elkar ezagutu eta gure ekarpenak egin, ze azkenean gure egunerokoan, gure esperientzietan, goaz pilatzen kezkak, hausnarketak eta konponbide posibleak, eta horregatik ezagutza partekatu asko dago, ez? Orduan, ongi etorriak izango dira, eta aiaraldeko inor animatzen bada, etxean bezala sentituko da Laudio. Horrekin geratu egiten gara, orduan, baina, larun bate honetan arnaz gune ez perfektuen gida, edo arnaz gune ez perfektuei buruz hausnartu, eztabaidatu eta pentsatzeko eta eraikitzeko jardunaldiak faktorian, goizeko 9:30 eguerdiko ordu 2:30 txanpa handiarekin. Horrekin geratzen gara, Iñat, eskerrik asko alderi erantzuteagatik eta animo larun bateko zitarekin. Bai, eskerrik asko zuei eta larun batera arte.